kriston ilusioa, ez? Bultzada bat da niretzako, aurrera jarraitzeko proiektuarekin eta gure bidea eraikitzen, ez? Urte pare bat, baino ez darmatzagu pilotaje honekin, bai euskal laguntza honekin, eta nik beste gure antzeko beste enpresa batzuk animatuko nituzke gu egiten ari garen berdina egitera. Hau da, ikustea euskara ere lan munduan txertatu daitekeela. Guretzat, gure lehen hizkuntza da, saiatzen gara, komunikazio dena lehenengoz euskaraz doa eta gero erderaz ere bai, baina beti lehena euskaraz. Arlo guztietan, ama hizkuntza erabiltzea guztiontzat da kristona. Orduan, arazoren bat edukitzekotan asko hobea. Oso pozik, azkenian motivazio punto potente bat dauko olako premixo batek. Guretako naturala izendan gauza bat, hau da, atzetik ez da egon pentsamolde bat ero filosofia bat baizik eta naturala dan gauza bat da. Kultura defendatzen dugu, ez? Eta euskara gure kultura da, ez? Orduan, animatuko nuke beste eragilei hori euskaraz aurrera jarraitzeko. Animatzeko modurik errezena, izango litzake helburu erresak. Helburu erresekin hastea. Ez dakit. Kartelak elebidunak izatea, bezeroekiko komunikazioa ere euskeraz eta erderaz, e-mailak edo idazten ditugunean, e-mailak bialtzen ditugunean gure sinadura euskeraz eta erderaz, horrelako gauzatan hasteko bintzat. Ematen ditugu ikastaro batzuk, orduan, guztiontzat oso ona da, guretzat ez galtzeko, euskara ez galtzeko eta haientzat hiztun oso handiak izan ez arren, lortuko dute behintzat zerbait ulertzea. Batzutan, haien artean erderaz hitz egiten dute, baina nola zu sartzen diren momentuan euskaraz urtzen duzu, azkenean gurekin euskaraz egiten dute eta batzutan baien artean ere saiatzen dira eta euskara hitz egiten dute ere bai. Guk oso argi dugu lehenengo bezerua eduki gauena Gasteizen, bera San konturatuko, baina San Prudentzio kalian da, eta ni badakit berak guri kontrata guzkula euskeraz hitzen daben enpresa bat ginelako, nik hori segitzuen somatu nauen.